lehenengo txapela zelandan dedikau nahi zitezen pertsonanak eukin nahiko neukese kontuten, da, bueno, lehenengo hilde dukia zen bi haitxitsi eta amamei nahi zite eskeniz, bueno, bakite nirekin nengo hasien edo bitxi zen bazien hau momentu asko disfrutatuko dela, eta, bueno, baina seguru dauzen lekutik, seguru behir egongo dela, eta, da, bueno, eurentzako txapela hau. Gero familixei eskaini nahi ditzet, egunerokotasunien apoio handi bat, eta, bueno, momentu honetan eta txarrenetan beti hor dauz laguntzeko, eta, bueno, eurentzako be bai. Da, gero izinik ez aipatu barik laga, Josetxo Areitio, berak nirekin lan asko indabelako eta ordu asko pasau dauz, da, bueno, asko entrenagot berakin, da asko ikasiot berangandik, eta gero Jokin Etxaniz bai, Aspe Barruen lan asko itzen dut, da, bueno, pelotiaien inguruen asko dakixen pertsona bat, da, bueno, asko erakustozku eta transmititozku, eta azken aldixen Gontzalo Urionakin menternatzen dabil, eta, bueno, bera asko dabil erakusten eta da berantzako be bai. Eta txapelketa honetan lagunepe apoio handi bat izen die, txapelketi hasianetik harata hona ibili die partiduanetan, eta, bueno, eurepe apoio handi bat izen die txapelketa guztixen zier, eta aipatutako pertsonanentzako doi txapel hau.